Kontu da hona, gerria ailego horretik, 37-en, ailego horretik, 36-en, Bilbotik urteaben lehenengo barkuaz, ume pilo baten arduran, Habana barkuen Inglaterrara joan zala, bere ardurapien ume pilo bat daukezan 21 urte. Hori, oso zanien. Eta, de hecho, hortxe txuria edanez, joan zen, nire emaztie bego arrinda, beren ama Miren Azkorre beitia, txura danez, barko horretan, ero, ez daki hor bidaian exactamente, ero, joan zen bebai ume talde horrekin. Horre barko horrek, bebai eskala egiten zabezan, Burdeosen, Frantzisan, Burdeos ondoko portu baten, jaben bebai, eta angelitzu zien, baino sonako ume batzuk, han etxe batzuetan lojoa biezan, eta nego esan. Da etxura danez, barko horrek, gero Inglaterrantza segiduko aben, ez da giule lehenko bidaian, bigarrenien, baina ez da gilu. Bai, eta zema urteok esan, Mirenek? Mirenek orduen lau bost urte. Handik egongo zen, ez dakio exactamente, baina ez da 3 lau bat, edo ez dakio exactamente.